Bizkaiko mendiek eta basoek eta baso sektorea bizi duen egoeraz arduratuta gaudela EH Bildun. Erantzunen beharra dago sektorea eta administrazioak isili daude honen aurrean. Eta gaur egun horrela badaude eta gehien bat horregatik eskatzen gaitun isiltasun hori batez ere izan da PNV-ren erantzunkizunagatik. Azken 40 urtetan eurek kudeatu izan dituztelako eta eurek lidergoa izan dutelako basogintza politiketan. Eta horregatik uste dugu, hau azpimarratu behar dugula. Lurjabeak bere sasoien, pinudearen aldeko apustu egin zuten, baina ez nahi izan zutelako, baizik eta honen aldeko politika publiko oso zuzenak bultzatu zirelako. Eta horretara bideratuak izan zirelako. Hortan badekogu, foru arau bat, baso laguntza plana, mendien kudeaketarako planak, urteko planak, politika eta lanabes hauek guztia bide bakarra izan dute. Hau da, baso monolaborantza eta espezie jakin batzuen aldeko apostua. Diru laguntzak eta aholkularitza ere horretara bideratu izan dira. Eta zentzu horretan eta horregatik izan da lurjabe gehienak horren aldeko apustua hartu zutelako. Baina 40 urteren ostean, basogintza eredu industrialen eta monolaborantzan oinarritutako politikek gaur egun gauden egoerara ekarri gaituzte. Eta hori izan dira gaur egungo oinarria, ezta? Zuhaitzez, ahulez josita dago lurraldea, eta horregatik gaixotasunak horren erraz sartu dira. Eta sartzen jarraituko dira. Hau da, ikusten dugun politika horien ondoriak eta maitzak hauek dira, lurzoruaren aberastasuna galdu eginda, bioaniztasuna desagertu eginda, sektorearen errentagarritasuna eta hau azpimarratu nahiko genuke, galera izugarria izan du. Eta EH Bilduk argi dauka, errentagarritasuna eta jasangarritasuna izan behar dira, erdigunean jarri behar diren irizpide bi. Esan bezala, porrotera eraman duen, edo sektorea porrotera eraman duen arduraduna PNV izan dela. Eta gaur egun, monolaborantzen bitartez, ez da kalitatezko egurra ekoizten Bizkaian. Ekoizpen gehiena, pasta babera edo paper pastara eta oholtzetara bideratuta dago. Gaur egun, egurraren presioa lurretik badago ere. Eta uste dugu sektore produktibo honek gure industrian eta gure ekonomian pisua eukin barko luke, eta horretarako industriaren diversifikazioa ezinbestekoa dela. Eta horretarako beharko genuke egurraren inguruan dauden azpisektore batzun bilakaera. Adibidez, eraikuntzan, altzairugintzan, lutierrak, zerrategiak, eta bar. Eta horretarako politika publikoa jakin batzuk bultzatu behar dira jakin batzuk, eta oso bestelakoak gaur egun bultzatzen direnaren aurrean. EH Bilduk agintea dekon udaletan, mendi publikoen kudeaketaren berreskurapena da helburuetako bat. Orain arte, mendi hauen planifikazio eta kudeaketa Bizkaiko Aldundiaren esku izan da. Udalek zuten baliabide eskazengatik. Bereziki hau gertatzen da lur eremu handien jabe ziren udalerri txikixekin. Baliabide ekonomiko, pertsonal eta makineria eskazak dekoguzelako. Azken 40 urtietan PNV-ren eskutan dagoen Aldundiaren kudeaketaren ondoriak ikusitxe, mendi hauen udal planifikazioaren berreskupenaren behar urgentea ikusten du EH Bilduk. Horrez gain, planifikazioa eta basoen erabilera alternatibo bat hazteko neurria martxan jarri behar dira. Gauzak horrela, EH Bildu agintan dagoen udalerrietan, Atxondo, Urduña, Igorre eta Berritxu besteak beste lurren erosketa publikari ekiteko neurria martxan jartzen hasi gara. Baita, mendien udal kudeaketa berrere abiazteko beste paradigma batzuetan oinarrituta. Zehazki eta adibide moduan Berritxun, datorren urteko aurrekontuetatik 10.000 euro bideratuko dira mendilurrak erosteko. Eta hala ere jarraituko dute hurrengo urteetan bebai. Gero, bertako espezien kontserbazio publiko egin nahi dugu. Kontserbazio eta berreskupera zuzendutako hektaren kopuru handitzoko apustu publiko egin nahi dugu. Helburua basoak ekosistema moduan berreskuratzea izango delarik. EH Bildun zalantzan jartzen dugu PNV-ren aldetik iragarritako fumigazioaren aldeko neurria. Eta zalantzan jartzen dugu, azkenan iragarri da neurri bat ondino horretarako baimenik ez dagoenean, eta batez ere neurri horren eraginkortasun maila ez dagolako neurtuta, gaur egun gaixotasunak duen edapen maila kontuan harturik, eta gainera bai administratiboki demaz behar duen
olako garapen bat, gaur egun uste dugu hori ez dela emango. Europak zalantzan jartzen du, mundu mailan ez da inun egin horrelakorik, Bizkaian bezalako lurralde batean, populazio densidaren arabera eta baita ere orografia eta biztanlea baselan dagoena lurralde osotik sakabanaturik, pentsetan dugu hori oso zalantzan jartzen dugu hori egingo denik, eta zentzu horretan uste dugu, adibidez, hainbat udalerritan bultzatzen ari den fumigazioaren aurkako neurri horiek movimiento ekologistari edo ambientalistari dagokiola, ja horren ardura hartu deuriel, eta beraz EH Bilduk ez du bere gain hartuko hori, eta utziko du gizarte eragileek eure berak bide hori egin dezatela. Zentzu baten, esaten duguna, eztabaida zabala eman behar da, eta guztio parte hartu behar dugu horretan. Eta movimiento ekologista ja hartu du hildo bat, eta gu zentzu horretan errespetatuko dugu, eta bai erraztuko dugu, eztabaida hori behar den instituzioen eta demon dadin.